Aipatu dugu bideoaren lehenengo atalean, erromantikoek lurrari, jaioterriari zioten miresmena. Orain entzungo dugun olerkian, nire etxea edo laboraria izenekoan, Elizanburuk ederki asko agertzen du erromantikoen sena. Olerkia benetan ederra da, baina pazientzia apur bat eskatu nahi dizuet, luze samarra da eta. Halere, merezi du arreta zentzutea. Aurrera bada errezitalaria. Ikusten duzu goizean, argia hasten denean, menditxo baten gainean, etxe txikitxo aintzin zuri bat lau aitzan diren artean. Iturritxo bat aldean, zakur zuri bat atean, han bizi naiz ni bakean. Naiz ezten gaztelua, maite dut nik sorlekua, aite naitek hautatua. Etxetik kanpo, zait iruditzen non bai naizela galdua. Nola han bai naiz sortua, han utziko dut mundua, galtzen ez badut zentzua. Ez talurrean gizonik, printzerik ez erregeri, ni baino hobeki bizi denik. Badut andrea, badut semea, badut alaba erenik. Osasuna batetik, ontasun aski bertzetik, zen nahiko dut besterik? Goizean hasiz lanean, arratsa heldu denean nagusi naiz mailean. Giristino bat, ona dut hartunik, emaztea hartzean. Ez du, me egunean sartuko ustekabean, xingarrezur bat heltzean. Etxean ditut nireak, akulu, aitzur, koldeak, uztarri eta edeak. Iazko bihiez ditut oraindik zoko guztiak beteak. Nola iragan urteak ematen badu besteak, ezkaitu hilko goseak. Landako hiru behiak esnez anpatu dizkiat, aratze eta argiak, bi idi handi, kopeta zuri, bizkar beltz adarrandiak, zikiro bildots guriak, hauntzak eta ardiak, nireak dira guztiak. Ez dugu behar lurrean aixe bizirik etxean, utzi laguna gauean. Jende beharrez, ez dute igotzen gure etxeko atean, non ez duten mailean, otordu ordua denean, lekua gure aldean. Piarrez nire semea, naiz oraindik gaztea, da mutiko bat ernea. Goizean goizik bazken erdira badara martaldea, baitu nire egitea, segituz nire bidea, ez du galduko etxea. Nire alaba Katalin, bere 11 urterekin, ongi doa amarekin. Begiak ditu amak bezala, zeru zola bezain urdin. Oraingo itxurarekin, uste du denborarekin, andreon bat dion egin. Nire emazte Maria, ez da andre bat handia, baina emazte garbia. Musu batentzat etxean badut nik nahi dudan guztia. Galde egiten dut grazia, dudan bezala hasia, akabatzeko bizia.